Aurten Reneka Sansaria Aminetu Jaidarri emango zaio. Saharar herria egiten ari den giza eskubideen aldeko borrokaren ikurra da. Errealitate gordinak argi erakusten duenez, lan saia eta arriskutsua da giza eskubideen aldeko borroka hori. Agintari Marokoarrek zetati jarraitzen baituten nazioarteko zuzenbideak giza eskubideen defendatzailei aitortutako eskubideak zapaltzen eta hitz egiteko, biltzeko eta elkartzeko eskubideak urratzen. Defentsa lan hori, are zailagoa eta arriskutsuagoa da Saharar emakumeentzat, izan ere, bizimodu tradizionalari jarraipen emateko funtsezko eginkizuna dutenez, haien giza eskubideen aurka gehiegikeri handiak egin izan eta egiten baitira. Saria lehendakaritzan emango saio bihar justizia sailburuaren eskutik.